Bihar goizean, Eibarren egingo den ikasenpresa azokan, Lanbide Heziketako 2000 ikasleek sortutako era guztietako produktu eta zerbitzuak erakutsiko dituzte. Aurkezpen ekitaldian horietako batzuk azaldu zituzten ikasleek. Pertsona batzuk mendekotasuna daukatenak, ezin dira komunikatu, ondo teknitu gualde batzuk daukatenak emozioak, jartzeko eta beraik komunikatu ahal izateko berain familiekin edo zeinekin nola sentitzen dira. Adibidez, gero bebain dugu bastori bat, GPS-a doena, zoia zeinean bai biltzen, jakiteko nola junbizan. Gero bebain dugu bi gurpildun olki bat dara tetxo batekin, adibidez, dagoenean euria edo guztia ez molestatzeko erabiltzaileari. Gero bebain beste gurpildun olkia da ondartzarako, sartu ahal izateko uretan eta ondartzatik ibili ahal izateko. Eta azkena hain dugu pardel bat, zentsoriakin, zerbait dagoenean, guztita dagoenean, abizatzeko zaintzai aldatu izateko eta lan infekzioak eta lan ekiditzeko. Segurtasun betaurreko gradu bat. Gure belakide bat, erabiltzen zituen bere betaurrekoa taileran ibiltzeko, eta horregatik hasi segure ide. Ze zituetak izatuz lan? Mantentzen lan elektromekaniko. Eskerrik asko.